Ozta eta azken unean, atera da aurrera Espainiako gobernuaren lan erreforma itxura guztien arabera, PPren diputatu baten hutsegite batengatik atzoko bozketari begira UPNek iragarria zuen, bere bi diputatuek alde bozkatuko zutela, baina azkenean ezen horrela izan eta PPren Abilako diputatu Alberto Caserok eragotzi zuen PSOEren eta Unidas Podemosen porrotan. Tentsio handia izan zen, bozketaren emaitza iragartzeko orduan, Meritxell Batet, Kongresuko presidentean astu egin zen, eta esan zuen erreformak ez zuela aurrera egin. Momentu horretan PPko diputatuak txalotzen hasi ziren gobernuko kideen harridura aurpegien artean. Minutu batera emaitza zuzendu zuen eta dekretua onartu zela jakinarazi zuen, zenbakiak baina ez ziren aurre ikusitakoak. Sí, 166 más 9 votos emitidos telemáticamente. No, 169 más 5 votos emitidos telemáticamente. Ninguna abstención, por lo tanto, no queda derogado el Real Decreto Ley. Los servicios de la Cámara me informan que queda convalidado el Real Decreto Ley. Arratsaldeon guztioi, bozketa iritsi arte zen sorpresarik izan, aurreko egunetako iragarpenak betetzen ari baitziren. Abertzaleen eskaerak onartu nahi ez izanak eraman zuen gobernua beste bidelagun batzuk bilatzera eta aurkitu zituen non eta baiezko botoa emateko baldintza bakar gisa abertzaleen botorik ez onartzea eskatu zutenengan, Ciudadanos eta UPN. Haien eta beste talde txiki batzuen babesari esker onartzekoa zen erreforma, 3 botoren aldearekin. Azkenean ez zen horrela izan eta boto batengatik egin zuen aurrera 175 talde eta 174 aurka. Ikusteko dago lan erreformarekin gertatutakoa, istripu bat izan den inbestidura blokearen arteko, orain arteko ibilbidean ala mugarri bat ezarriko duen, baita koalizio gobernuaren barruan ere. EAJak eta Euskal Herria Bilduk behintzat atea zabalik utzi zuten atzo orain artekoari eusteko, errezeko Gabriel Rufianek berriz ohartarazi zuen lan erreformarekin gertatutakoak aurrekari oso arriskutsu bat ezar dezakela, horren bestez, COEren adostasunaren truke erreforma sakon bat izan behar zuela, azkenean ezer gutxi izan da. Batera edo bestera langileak dira galtzaile, kaleratze erraztak eta merkeak hor daude oraindik ere, eta Euskal Lan esparrua berme juridikorik gabe dago, Madrilen erabaki dute dena ez alferrik. Badalaster itzuliko gara Espainiako Kongresuko atzoko saioarekin lehenago baina beste lerroburu batzuei erreparatu behar diegu. Datorren aste artean Espainiako Gobernuko Ministroen Kontseiluak bertan behera utziko du kalean maskara jantzi beharra agintzeko. Abenduaren 22an ezarritako agindua. Dekretua asteazkenean argitaratuko dute Estatuko aldizkari ofizialean eta ostegunean sartuko da indarrean. Ministroen Kontseiluak onartu baino lehen lurralde arteko ezoiko osasun kontseilua egingo dute astelehenean eta hor hartuko da erabakia. Ordea osasun ziurtagiria gehiago ez eskatzeko araua argitaratuko du gaur Eusko Jaurlaritzako osasun sailburu Gotzone Sagarduik, horiek horrela ez da inon eskatu beharko. Azaroaren 17ko arau bat indarrean zegoen atzo arte oraindik, eta horren arabera gaueko aisialdian eta 50 bezeroentzako baino gehiagoko tokia duten jatetxeetan eskatu egin behar zen ziurtagiria. Baina bertan beran usteko asmoa azaldu zuen Jaurlaritzak Nafarroan indarrean dago oraindik ziurtagiria eskatzeko agindua. Ipar Euskal Herrian berriz txertatze ziurtagiriak ordezkatu zuen, urtarrian osasun ziurtagiria bada Frantziako osasun ministroak herenegun adierazi zuen txertatze ziurtagiria lortzeko baldintzak malgutuko dituztela. Hala Ipar Euskal Herriko herritarrek ez dituzte
baitez bada, 3 dosi jarri beharko txertatze ziurtagiria lortzeko gaitza pasatu badute, dena den uztailera bitarte izango da legea indarrean. Eta Ipar Euskal Herritik mugitu gabe gogora ekartzeko 2021ko ekainean zientzia irakaslekuko egin zioten brebetaren azterketak zuzentzari irakasleek ez baitute euskaraz, ikasleek hori da ez baitute euskaraz horixe egiteko aukerarik. Gaur arte erabaki horrek ondoriorik izan ote zuen jakitera ez bazen ere, Sehaska jakinarazi du Bordeleko Akademiako errektorearen zuzendariak, zigor ekonomikoak ezarri dizkiela irakasle horiei haien soldatak atxikiz. Sehaskak bere elkartasuna helarazi die zigortuak izan diren irakaslei eta errektoraren jarrerarekin arrangura sakona duela adierazi du. Dioenez, erabaki horrek ez du bat egiten lehen ministroak irailaren 15ko bilkuran galdegin zuen baretze eskaerarekin. Eta ez da ere egokia hezkuntza ministeritzak argitaratu duen zirkularraren espirituarekin. Horregatik ostiral honetan Baionako suprefeturaren aurrean antolatu duen gizakateari begira mobilizazio indartsua izateko deia luzatu du. Era berean basoa eta brebeterako azterketak zein hizkuntzetan pasa behar diren jakinaraziko du gaur errektoreak. Eguneko lerroburuekin horrela bukatzeko aldiz, kiroletan, igandean hasiko da lehiatzen Pekingo neguko joko olimpikoetan dauden 4 euskaldunak Lukas Egibarrek eta Imanol Rojok dute eskarmentua olimpiadetan, eta aurrenekoz arituko dira maila honetan Adur Etxezarreta eta Manes Salsamendi jaitsierako disiplinan ikusten du prestuago bere burua Etxezarretak Salasamendik bestetik, zita honetatik bere mailarik onena ematea eta ikastea baino ez du espero. Papel hobeto nahiten ikusten izena jaitsieran da, ze aurten gehien bat jaitsieran gaude zentratuta, oain arte gure asmoa zen denboraldi erdi arte jaitsieran zentratu, eta gero supergaldiakin geho denboraldi bukaeran hurrengo urtei behi da puntu bekiteko. Batez ere esperientzia bizitzera, zatik badakit ez dela nire maila, eta nik uste dut joko honetan esperientzia hartu behar duela eta motivazioa. Eguneko lerroburuak horrela iritsi da eguneko argazkiari heltzeko unea aipatu bezala ozta eta azken unean atera da aurrera Espainiako gobernuaren lan erreforma itxura guztien arabera, PPren diputatu baten hutsegite batengatik Aiara Durreta. Diputatuen kongresuak onartu egin du Espainiako gobernuak COE patronalarekin eta Comisiones Obreras eta UGT sindikatuekin adostutako lan erreforma, baina ozta. Azken momentura arte tentsio handia izan zuten kongresuan eta orduluzeko bilkuran ondoren 5 zenbatzean etorri zen nahazmena. No queda derogado el Real Decreto Ley. Momentu horretan PPko diputatuak txalotzen hasi ziren gobernuko kideen harridura aurpegin artean. Minutu batera emaitza zuzendu eta dekretua onartu zela jakinarazi zuen. Boto batengatik egin zuen aurrera erreformak. PSOE eta Unidas Podemos gobernuaren inbestidurako bazkideek aurka egin zuten, eta abertzaleen eskaerak onartu ez izateak eraman zuen gobernua beste bidelagun batzuk bilatzera. Horien babesari esker onartzeko azten erreforma 3 botoren aldearekin, baina sorpresak izan ziren aurreko egunetako iragarpen oro ez baitziren bete. UPNek kontra bozkatu zuen eta Sergio Zaya, UPNeko kideak, adierazi zuen ezin zutela bozkatu boto emaileei azaldu ezin zieten zerbait. Hubiésemos votado que sí a esta reforma laboral, no se lo hubiésemos podido explicar. Halaber, PPko diputatuen hutsegitea erabakigarria izan zen. Hutsegite horrek eragotzi baitu gobernuaren porrota. Kuka Gamarra PPko bozeramaileak adierazi zuen kongresuko mahaiak akats horren berri bazuela. Eran perfectamente conscientes los miembros de la mesa de que había una anomalía en el voto emitido por parte de un miembro de esta Cámara. Hala, PPek erreformaren bozketaren aurkako helegitea aurkeztuko du Auzitegi Konstituzionalean.
Bestalde, inbestidurako bazkideek, EAJak, EH Bilduk eta Ezkerra Republikanak aurka bozkatu arren, Nadia Calviño ekonomia gaietarako eta eraldaketa digitalerako ministroak ziurtatu duenez, inbestidurako gehiengoak oinarri izaten jarraitzen du. Yo creo que la mayoría de la investidura sigue siendo una base y siempre nuestro objetivo con todos los proyectos es tener el máximo apoyo parlamentario. Eneko Andueza PSeko presidentearen ustez, EAJari eta EH Bilduri azalpenak ematea dagokie erreformaren kontra bozkatzeagatik. Nik uste EAJari eta EH Bilduri dagokiela azalpenak emotia. Bitartean, EAJak eta EH Bilduk berretsi dute eskua luzatuta jarraitzen dutela inbestidurako gehiengoari eusteko. Biek ala biek azpimarratu dute Madrilgo gobernuak ahalegin handiagoak egin beharko lituzkeela akordioak bilatzeko. Lo que creemos es que tiene que esforzarse más el gobierno en intentar buscar acuerdos. Bloke horrek atea izten dio eskubiari, baina bloke horrek behar ditu akordioak aurrera egiteko. Hori bai, Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak ez dio ateak itzi etorkizunean lan erreforma babesteari, euskal esparrua errespetatzen badu. Egun, nagusitasuna dute sektore itunek enpresakoen gainetik eta lehentasunezko sektore itun horiek estatu mailakoak izango dira. Bada lanbide arteko euskal esparru akordioak ez zuen berme juridikorik eta ez du izango aurrerantzean. Bada Espainiako Kongresuan gertatutakoak bere alako errebotea izan du Iruñeko udalean, bezperan lan erreformaren alde UPNek adierazitako jarrera ikusita, PSNek konpromiso hartu zuen alderdi horrekin udaleko osoko bilkuran Enrique Maia gaitzesteko eskaera botatzeko eta horren aurka egiteko atzo arratsaldean Iruñeko alkatearen gaitzespenari buruzko eztabaida betean jakinarazi zioten Maite Esporrini, Sergio Saias eta Carlos García Adaneron diputatuek ez dutela emandako hitza bete. Ondorioz, botoaren zentzu aldatu, Euskal Herria Bildurekin eta Gero Abairekin batein eta Enrique Maia gaitzetzi zuten. Izan ere, Enrique Maia ez da edonor, UPN barruan presidente ordea da. Javier Esparza eta Gero ardura handieneko bigarren pertsona eta zuzendaritzako kidea. Asteazken arratsaldean, UPNeko zuzendaritzak erabaki zuen lan erreformaren alde bozkatzea. Esporrinek UPNren aurka egindako adierazpenen ondotik, PSNeko hautetsiari erantzun zion ulertzen zuela bere sumina. Berehala jakinarazi zuen UPNeko zuzendaritzak zer ondorio izango dituen horrek Kongresuko diputatu aktak itzultzeko eskatu diain zuzen ere, alderdiko organoen erabakien kontra bozkatu dutelako. Halere, oraingoz diputatuek ez dute berretsi akta bueltatuko dutenik, mugimendu handiko arratsaldea izan zen eta hori ere islatu zuen Iruñeko osoko bilkurak. Azken asteetan Maiak indarkeriazko lapurretak igo direla adierazi eta hori migratzaile adingabekin lotu zuen. Adierazpen xenofoben aurrean aurkeztu zituzten oposizioko alderdiek gaitzespen eskaerak, baina Kongresuan gertatutakoak zipristen du zuen eztabaida denboran bat egin zutelako. Gaitzespenak berak balio simboliko bat badu ere, oposizioko eledunak bat etorri ziren alkataren arduragabekeria azpimarratzean. No se puede jugar con las personas. Para nosotros la política es algo mucho más serio que todo esto, de verdad. Nos parece tremendo lo que nos ha pasado en el día de hoy, una vez más. Ustedes han perdido toda credibilidad, credibilidad cero. Pero ustedes, señores de Navarrasuma o UPN en este caso, pero me da igual, no son personas de palabra. Se habían comprometido con nosotros que iban a votar a favor de la reforma laboral. Y no ha sido así. Sus dos diputados en el Congreso de los Diputados de Madrid nos acaban de comunicar que han votado en contra. Entiendo perfectamente bien, señora Esporrín, su tremendo enfado. Y yo también estoy tremendamente enfadado. Gaizaldatuta berriz 2 urte igaro dira, Zaldibarko zabortegia mildu zenetik, Luiziaren ondorioz 2 langile hiltzeaz gain, inguruko herritarrak ere kaltetu ziren, zabortegiak igorritako kutsaduragatik, bada gogora dezagun jarraian, gertatutakoa minutu batean.
Kaltea handia izan zen ingurumenean inguruko herritarrengan, baita kaltetuen senideen artean ere, bada bigarren urteurren honetan, Ermuan bilduko dira. Eguerdiko 12etan manifestazioa egingo dute, eta jarraian ekitaldi bat antolatu du Zaldibar Argitu plataformak. Helburutzat dituzte Alberto eta Joakin gogoan izatea, gertatutakoa ahazturan ez erortzea eta egia eta justizierako bidean erantzukizunak eskatzen jarraitzea. Zaldibarko zabortegia erori zela 2 urte bete dira. Kalteak ikaragarriak izan ziren. Luizia, Joakin Beltran eta Alberto Sololuze arrastaka eraman eta lurpean geratu ziren. Luizia gertatu baino lehen. Eta bitu aurreko igandean komentatzen zigun, oso ilusionatuta zegoela, hurrengo urtean ja jubilatuko zelako, oso zoriontsua zen, oso posibizi zen, eta begira, egun batetik bestera ez daukagu gurekin. 2 langile desagertu ziren dozenaka mila tona lur toxiko eta hondakin arriskutsu maldan bera jausi eta dioxina, furano eta metal astunez bete ziren eskualde jendetsu baten airea, lurra eta ura. Inguruko herritarrek hondamenditza jotzen dute gertatutakoa. No nos ha gustado nada. Porque además aquel día venía todo el viento aquí, la verdad que no fue agradable. Y más por la gente que falleció. Esta desgracia handia. Zean terriblea paseo zela, baina. Oso asunto, txarra eta mingarria. Urteotan hainbat mobilizazio egin dituzte inguruko Eibar, Ermua, Zaldibar, Markina eta Maiabia herrietan. Zabortegiaren auzia argitzea da helburu nagusia hasieratik eta horretarako Zaldibar Argitu plataforma sortu zuten. Gure leloa hasieratik berbera da, langileak osasuna eta erantzukizunak. Erantzukizunen arloak momentu honetan bere pisua dauka, epaitegietan ere hor dagoelako, eta hor azpimarra egingo dugu. Baina baita ere, lehen aipatu dudan bezala, Hitzako biztanleen azterketa medikoa adibidez, inguruko jendearen osasuna ere bai, da langileen eskubideak ere bai. Plataformak oroitarazi duenez, auzokidek osasun azterketak egiteko eskatu zuten. Eta bai Eusko Jaurlaritzak eta bai gero Zaldibarko udalak ezetza erantzun ziren. 37 bizilagun dira guztira. Bestalde Luiziarekin argitu zen Eitzagako zabortegian pilatu zen irregulartasun meta. Hala nola baimenik gabeko isurketak, bereizi gabeak, zabor arriskutsuak edo argitaratu gabeko baimenak. Testuinguru horretan Zaldibar Argituk Jaurlaritzak hondamendiaren aurrean izan duen jarrera salatu du, baita gertaerak argitzeko oztopoak jarri izana ere. Horren aurrean ardurak eta erantzukizunak bere gain hartzeko eskatu dio plataforma gobernuari. Bigarren urtemuga honetarako Zaldibar Argituk aldaketaldiak eta Larreko mahaiak manifestazioa antolatu dute eguerdiko 12etan Ermuko plazatik Eitzaga auzoraino, eta bertaratzeko deia egin diete herritar guztiei. Espainiako hainbat komunikabidek joan den astean edatu zutenez, Espainiako gobernuak 7/2014 legea aldatzeko asmoa du. Aurten, Frantzian betetako zigorrak Espainian kontuan ez hartzea ahalbidetzen du lege horrek, Europako irizpideen aurka. Espainiako gobernuak ordea ezeztatu egin du halakorik egiteko asmoa duenik, eman du baina beste aldaketa baten berri. Europako beste estatu batzuetako datu baseak erabiltzari buruzkoa da, aurrekari penalei erreparatzeko asmoz. Euskal presoen aldeko eskubideen mugimenduak askotan egindako eskaera da, 7/2014 legea aldatzearena motivazio politikoko 50 gora euskal preso baitaude, Frantzian betetako zigorrak Espainian kontuan hartu ez dizkietenak. 2 estatuetako auzitegiek ezarritako zigorrak batuak dizkiete, eta beraz delitu beragatik zigorra 2 aldiz betetzen ari dira. Bestaldetik, Iratxe Sorzabal euskal presoa datorren asteleen eta asteartean epaituko dute Espainiako Auzitegi Nazionalean 1996an Gijonen etak egindako atentatu bat egotzita. Gaur egun, Reoko espetxean dago Sorzabal Euskal Herritik 925 kilometrotara. Torturak salatutakoa da gainera Sorzabal eta 2020ko abenduan Parisko deia auzitegiak atzera bota zuen Sorzabalen aurkako euroagindu bat. Lehen aldia zen Parisek tortura kasu batengatik euroagindu bat atzera botatzen zuena. Hala prokuradoreak sinesgarritasuna eman zien Sorzabalek salaturiko torturei. Sorzabalen eta haren ama Nieves Diazen egoeraren berri emateko,
Muara Kulturelkartea bi arnas dokumentala egiten ari da. Dokumental horretan jaso dituzten elementuen artean, orain arte argitaratu gabeko bideo bat dago. Eneko Bidegain kazetariak 2001ko azaroan Sorzabali eginiko elkarrizketa bat, idatziz Euskaldunon egunkarian argitaratu zena. Pasartean, Sorzabale kontatzen du nola sentitu zen komisarian auzitegi mediku gisa identifikatu zen pertsonaren bisita jaso zuenean ikus dezagun. Eske gaina, lehen aldian ez nekin, ez nu sinisten forensa zenik, ni bentsatzen nuen txakurratzela besteak bezala, guardia zibil bat zela. Eta izan zen momentu bat, gela batea eraman induten, eta azaldu zen tipoa, eta erakutsi zian forensa zela, ez nion sinistu, eta esaten zian hori errekonozitu hartziala, eta ni momentu horretan oso gaizki nengon, oso gaizki, eta salto egiten nun, gerturatzen zen bakoitzen, eta salto egiten nun, eta ez ukitzeko, eta usteko, eta ez nion usten, ez nion sinisten. Eta lasaitzeko esan zian, eta bagon ginen, ez dakit, ordu laurden, ordu erdi, ni aurki batean dardarka, eta ez ere esan gabe zinun, ez nion sinisten. Beraz, bigarren aldian? Baina beldurra baino gogoa. Nik ez nuen hiltzeko beldurra, ninekan gogoa. Bakarrikan, ezin duzu. Baina izan ezkero? Gogoa bai. Eta gaizaldatuta, kultur arloan, Lumagorri cis-heterosexismoaren aurkako taldeak ez normalak ez hotzanak erakusketa antolatu du Gasteizko emakumeen etxean, sexu genero aniztasunak historian zehar izan dituen formak eta borrokak azaltzen ditu, eta abiapuntua normalizatua dagoen arauan jartzen dute jarraian minutu batean. Eta Arabatik Bizkaira Bilbao Blues Festival jaialdiaren aurreneko edizioa ospatuko da aurten, uztailaren 29tik 30-era. Estiloko nazioarteko izar entzutetsuak biltzeko asmoarekin abiatu du proiektua Bilboko Udalak, eta lehen edizioan Bob Stroger basu jotzaile eta abeslari mitikoak saria jasoko du Iker Aginaga. Nazioarteko blues jaialdi bat jasoko du Bilbok bere udako kultur programazioan. Hain zuzen, 2018 arte Hondarribiako jaialdia antolatzen zuen Carlos Mailez izango da zuzendari artistikoa. Ondorioz, Bilbok hartuko du Hondarribiaren lekukoa 3 urteko hutsunearen ostean. Udalak egindako apustuak estilo hartako izar garrantzitsuak ekarriko ditu Bizkaiko hiriburura, uztailaren 29, 30 eta 31. Doakoak izango diren 20 kontzertu eta jarduera baino gehiago eskainiko dituen zitan. Ostegunean eman du Udalak jaialdiaren lehenengo edizioaren berri, eta oraindik itxi gabe dagoen kartelaren baitan, Bob Stroger abeslari eta basu jotzaile mitikoak bere ibilbidearen aitortza jasoko duela iragarri dute. Musikari estatubatuarra, Chicago Blues All Stars bandarekin arituko da zuzenean, non beste hainbat bluesman ospetsu ari diren ere. Hala nola, Kim Johnson, Mike Avery, Kenny Smith, Billy Flynn, Piano Wiley eta Joey Shaye. Ez dute beste izenik zabaldu oraindik ere, baina kontzertu guztiak aire zabalean izango direla aurreratu dute.
Bilboko areatza izango delarik gune nagusia. Aldiz, kalejirek ere osatuko dute eskaintza, blues musika publiko ororengana hurbiltzeko eta Bilbo estilo honen zirkuituan puntako hirien artean kokatzeko helburuz antolatutako jaialdian. Kiroletan berriz, igandera arte itxaron beharko dute Pekingo neguko Olinpiar Jokoetan lehiatzera doazen euskaldunak. Euskaldunek hilaren 6ean ekingo diote txapelketari hain zuzen lehen Olinpiadak biziko dituzten Manes Salsa Mendin eta Adur Etxezarreta eskiatzaileek Imanol Rojok 3. ditu eta 20 onenen artean sartzeko ametsarekin bidaiatu du Pekinera. Lukas Egibar snowboardeko munduko txapeldunak berriz dominaren lehian egon nahi du. Igandean hasiko dira lehiatzen Pekingo neguko Joko Olimpikoetan dauden 4 euskaldunak. Lukas Egibarrek eta Imanol Rojok badakite zer den zita olimpikoetan lehiatzea. Snowboard crossean lehiatuko da Egibar donostiarra eta iragan urteko azaroan munduko txapeldun izendatu ostean, domina eskuratzeko asmoz eta aukerez heldu da Pekinera. Aurretik, Sotxi eta Pyeongchangekoetan izan da Egibar. Rojok ere 3. ditu Pekin 2022ko jokoak. Egibarrek bezala aurreko bietan izateko aukera eduki baitzuen. Aurten maila igo eta 20 onenen artean kokatzeko asmoa du tolosarrak. Iraupen eskiatzaileak, 15x15 kilometro eskiatloia, 15 kilometro klasiko eta 50 kilometroko frogetan arituko da. Otsailak 6, 11 eta 19 urren ezurren. Bi horiez gain aurreneko olimpiadetan lehiatuko diren beste 2 euskal kirolari dira. Brasilen izenean arituko da 19 urteko Manes Salsa Mendi eskiatzailea. Presiorik gabe doala azaldu du gazteak. Zita honetatik ikastea baino ez baitu espero, eta alduen mailarik onena ematea. Batez ere esperientzia bizitzera, esatik badakit ez dela nire maila, eta nik uste dut joko honetan esperientzia hartu behar duela eta motivazioa. Lehen Olinpiar jokoak izango dira ere Adur Etxezarretarentzat. Eski alpinoan aritzen da Nafarra eta hain zuzen, jaitsiera eta supererraldoia ataletan lehiatuko da. Aldiz, argi du jaitsieran duela aukera gehiago goian egoteko. Askoz gehiago entrenatu baitu horretarako orain arte. Papel hobeto egiten ikusten izena jaitsieran da, ze aurten gehien bat jaitsieran gaude zentratuta, orain arte gure asmoa zen denboraldi erdi arte jaitsieran zentratu, eta gero supererraldoiakin geho denboraldi bukaeran hurrengo urtei behi da puntu bekiteko. Etxezarretak igandean 6 egingo du jaitsiera eta asteartean supererraldoia. Austrialeko kontuak horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, besterik ez guraldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eusatarian ondo izan eta bihar arte.